Beraz, ligi arribatzen gira, beraz, Bigarren Republikara. Eta hori, Aliotak hiru probintzietan garaile arribatzen da. Bai. Eta beraz, indar politiko nagusia bilakatzen da. Nafarroan, nola da? Beraz, Nafarroan Aliota presente da. Nafarroan badu indarra badu, hainbat hiritan bera da buru. Adibidez, Lizajan Aliotakoa da lehendakaria. Eta Nafarroko hainbat lekutan ere badu presentzia aski azkar bat. Ez beste hiru probintzietan bezain bat, baina badu hala ere indarra aski azkarra. Baduen arazoa Aliotak da, ez arazoa baina karlistak oraindik oso presente dira momentu hortan, eta karlistekin badituzte harreman oso gatazkatsuak, bai. Zenta beraz ados badira foruen eta euskal tradizioaren alde eta kontserbatismo hortan, karlistak egoiten dira initz Nafarroan eta Araban eta landa eremuetan egoiten dira johatuak, eta beraz Aliotak bizi izan duen egokitzapen hori gizarte industrialari ez dute onartzen. Eta berdin, karlistek ere ez dute onartzen Aliotak aldarrikatzen duen independentismo hori. Bai, lokiak dira, egotuak dira Espainian. Bai. Nahi dituzte foruak, baina Espainiol erresuman egon nahi dute. Eta beraz, bigarren errepublika agertzen delarik, Aliota bilakatzen da alderdi nagusia Euskadin, baina ez du harreman handirik beste alderdi politikoekin. Sozialistekin ez da bat ere lorotzen altzen, eta Espainiol sozialistekin zen, eta sozialistak dira eta espainolak dira, eta beraz, eta eskuinarekin ere ez du lortzen harreman zen. Beraz, bere helburu nagusia da autonomia lortzea. Eta bai, Aliotaren eta bai, euskaraz erresago ateratzen da. Bai, erresago ateratzen da, bada alde pejoratibo edo lako zerbait ez. Bai? Nire ustez. Inkontzientea beraz. Bai. Naizu psikanaliza. Egunen izan. Bai. Trauma eta... Beraz, hori, nahi du autonomia lortu, eta autonomia lortzeko argiki Aliotaren politika da hurbiltzea autonomia onartuko dion edo zein alderi. Ogoita amairuan eskuinak hartzen du boterea Espainiako asambladan, kartel edo, eskuineko kartela hori, eta nahi du hortara hurbildu eta beraz horien gana doa, ez da deus aintzinatzen, tampi. Ogoita amaseian Frente Popularak hartzen dolarik boterea, joiten da berdin eskuinaren gana eta eskerraren gana, eta prest da horiekin negoziatzeko eta harremantzeko lortzeko autonomia. Autonomia lortzen deno egiten du alduena. Eta da komunistekin ere negoziatzeko beharrez. Beharrez bai. Eta beraz hor hasten da, zartatzen da Espainiako gerla zibila, 1936ko uztailaren 18an, militaren estatu kolpe saiakera batekin. Estatu kolpe saiakera hori izaiten delarik, argi izan behar da, Aliotak ez duela segidan errepublikaren alde egiten. Aliotak duda bat badu, ze alde batean badat alde bat osatua dena eskuin eta eskuin muturreko alderdiez, argont espainolostak direnak, eta beraz minoritateak suntsitu edo horien kontradi egin nahi dutena. Beran behar momentuan, bestaldean baditu ezkerreko horiek, argont antikapitalistak direnak, Elizei isu emaiten dutenak, anarkistek animaleko influenzia dute. Beraz, pixka bat, bien artean hartua da, blokatua da.
Eta hor eginen du autua errepublikaren alde egitea, zeren errepublikak hitz emaiten dio autonomia. Eta errepublikako buruek hor hitz emaiten dute Autonomia Gerla- euskadirentzat. Entziren hor buruak badakik. Presidentea bazen Largo Caballero izan. Presidentea zen, gero mugitzen da, aski mugiko jada, gerla zibila denboran, baina gerla zibila hasten delarik sortzen dute gobernu bat, Frente Popularrekoek sortzen dute gobernu zabal bat, nun agertzen diren talde politiko guziak. Ezker republikanotik anarkistak arte. Anarkista batzuk sartzen dira gobernuan momentu horretan, aski adierazgarria da, eta horien ideologiatik kanpo da, baina egoerak egiten duen eta CNT-koek onartzen duten sartzera gobernuan. Eta beraz, onartzen dute autonomia euskadirentzat, eta erten dutelarik autonomia euskadirentzat da 4 probintzientzat, ez da Nafarroa aparte. Bai, pentsatua da Euskal Herri osoa, Bai. Osoa ipasaldea salbo bizten da, baina... Bai, egoalde Espainiako estatuaren menpeden Euskal Herri guziarentzat. Eta beraz, hor boterea hartzen du lehendakaritza hartzen du Agirre, Agirre da bilakatzen Euskadiko lehen lehendakaria, eta berak hartzen durarik boterea plantan ezartzen du estatu bat. Zinez egiazko estatu bat eraikitzen dute, teorian soilik autonomia da, baina frentea, ezagit, frentea ikusten alko ginuken edo nola zen, baina Espainia askifite zatitua da, Espainiako Errepublika zaleak zatituak dira geografikoki bitaldean. Bada frente bat iparaldean, Euskadi eta Asturias eta arte joiten den parte bat, eta beste guziak Kataluniatik Valentzia arte eta Madrid hartuz. Horiek beste talde, beste zati batean direnak. Eta beraz hor Euskadik funtzionatuko du manera kasik independentean, teorian autonomia bat da, baina manera independentean. Eta beraz hor agertuko da Euskadiko gudarostea, lehen Euskadiko armada, agertuko da ere bai hori lehen diru bat ere martxan jarriko dute. Moneda. Bai. Lehen euskarazko kaseta bat ere, osoki euskaraz idatzitako egunkari bat ere agertzen da momentu hortan. Baina gerlaren aintzinamenduak askifite moztuko du lehen abertzale proiektu horren gauzatzea. Eta hortan badugu bereziki Gernikako bombardaketa. Pilaren 37ko, pilaren 26an, Gernika bombardatzen dute alemandar hegazkinek, frankoak igorririk, eta hunek animaleko jartzuna izanen du mundu mailan. Ez, hori baina galdera, gero, gertakari hori begira, jotan nola jokatzen du, ere suposatzen dut ere diplomazia motako bat garatzen ari dira beste errikin, Pariserekin, Parisen egoitza bat, Bai. nola garatzen da hori. Beraz, hor, bi gauza dira, bauzulenik bombardaketak duen oihartzun bat, eta oihartzun horrek albidetzen du ezagutaraztea zer gertatzen den Euskal Herrian. Euskal Herrian gertatzen dena, ez dela gertatzen dena frentearen beste lekuetan. Euskal Herrian badela Tamendu berezi bat edo? Bai, eta sustuz badela mugimendu politiko bat eskuinekoa dena eta gihistinoa dena eta borrokatzen dena errepublikaren alde. Ez dena hausten du pixka bat Espainiako logika eta ere ideia lanola egiten dutela gurutzada bat gorrien kontra espainolek, zenta Gernikan bombardatu duten populazioa da
populazio zibil bat, eta dena eskuineko gobernu baten, gobernu giristino eskuindar baten pean. Edo, pean. Eta horren ondotik, beraz, EAJak antolatzen du, ikusten dolarik argiki galduko duela, Gipuzkoa fite hartua da, 37an hartzen da Bizkaiako kanpaina, saiatzen dira eraikitzea burdinezko arresi bat, burdinesi bat Bilbo inguruan, baina burdinesi horrek ez du gauza hondirik balio. Eta badarakotz bereziki goiko etxea baten tradizio bat salatzen ditu planak pasarazten ditu etxaiari. Eta beraz militarki gerla galtzen du Euskadiko gobernuak, eta beraz EAJ bereziki, nahiz eta beste alderdiak izan ere bai, eta erabakitzen du ez hortan bukatzea, baina borroka segitzea erbestean. Eta beraz, joaiten dira, jende gehienak, joaiten dira gobernu buruak eta EAJako hainbat kuadro eta zibil ere bai, ies egiten dute, bereziki frantziarat, baina ere Europako beste eskualdeetarat, eta handik badute beti esperantza gerla segitzeko eta gerla irabazteko kanpotik berriz itzuliz noizbait. Frontea Rusia? Bai. Gernikakoa eta... Bai. Zori, arrond moztuak ziren eta Frankoak erabaki zuen iparaldekoa finitzea etzolakotz lortzen Madrid hartzen. Informazio gisa ere, mista dena, sarraski bat izan zen Espainia osoan, frankistek egin zutena. Eta aurten hor duela zonbait aste, berriki atsemanak izan dira, Bizkaiko zoinetan susen, zornotzan uste dut. Hamarnaka gorputz hoita amasian desagertuak, eta guai dira berriz familia batzu berreskuratzen horien aideak. Bai, arantzadik egiten du kriston lana gai horren inguruan, animaleko indusketak eramaiten dituzte Euskal Herri osoan, baina Espainia osoan badira gorpu metaketak gordetuak izan direnak. Horreiten da, foz Euskaraz egin urten den, foz komun. Bai. Eta uste dute, Espainian ez da kopurua izigarria da, edo ondienetariko bat Europan, edo munduko bigarren estatua da, baduena olako foz komun hori hori gehiena. Lehena da Kambodžia, Khmer Rouge delako horiekin, Khmer Gurriak, eta bigarrena da Espainia. Beraz zen, sarraski bat, zibil sarraski bat, sistematizatua eta... Bai. Eta sarraski hortan edo sarraski horren saiesteko, EAJak ere antolatuko du bereziki aurren erbesteratzea. 20.000 aur hartuko dituzte, eta 20.000 aur igorriko dituzte... Dena egin 20.000 aur bidaliko dituzte Europan zehar, batzuk ese berat, baina gehien bat Frantzia eta Erresuma Baturat. Helburua delarik belaunaldi berri bat prestatzea, gerla segitzeko eta zonbait urte berantago itzultzeko Euskal Herria askatzerat. Eta hor beraz, askifite, ez barkatu, eta erten ziren bezala, hor hasten da diplomazia joko bat, eta Euskadiko gobernuak plantan ezarriko du alduen guzia lortzeko mundu mailan sentsibilizatzen jendea Euskal... Promozio pixka bat, txominen liburuaren zat, preseski gai hori jogatzen duena. Jakorriduk? Ez? Ez oino? Ez oino, ez? Nik bai. Bai? Bai. Idatzi. Zer dinetan? Idatzi, Agusti Sau baino zahago nintzen, uste dut. Domaia. Ez dak digeu zurtetan zen. Bezaz. Eta beraz, hori
badu EAJak garatzen du joko diplomatiko bat, beraz, erten zinuena, Parisen badu egoitza bat, eta Pariseko egoitza hortan instalatzen da Euskadiko gobernua. Eta beraz, saiatzen dira joko diplomatikoan sartzen, beraz, demokrazien gana badoazte, ez beren gana, eta momentuan kulturalki entzatzen dira Euskal populua ezagutarazten. Eta beraz hor agertzen dira hainbat dantza talde, Elai-alai, Erresoinka korua ere bai, eta ibiliko direnak Europan eta munduan zehar dantzaldi eta musika emanaldiak egiten. Eta hori proiektu hori horren egiteko inspiratu dira Errusiatik ies egindako jendeetarik. Ziren Errusiak suriek, horien ideien edo horien kausa edo haien kausara sentsibilizatzeko hasi ziren egiten nola dantza taldeak ibiltzen zirenak munduan zehar horien beraz ekintza kultural bat eramaiteko eta momentuan mezu politiko bat eta beraz saiatzen dira hori egiten olako dantza edo musika taldeekin baita ere hor agertzen da Euskal Selekzioa. Euskal Selekzioa, futboleko Euskal Selekzioa momentu hortan agertzen da eta Euskal Selekzioa hasiko da garai hortan egiten lehen futbol partidak eta lehen futbol partida horiek eginen ditu beste selekzio batzuen kontra eta helburua izanen dolarik erakustea Euskal Herria nazio bat dela eta mintzaraztea Euskal Herriaz eta ezagutaraztea Euskal Herria bat dela eta aintzinara joan behar dela. Baina, horrek soilik 2 urte iraunen du ez, eta Bigarren Gerla Mundiala hasten da aski fite eta Bigarren Gerla Mundialan beraz behartuak dira EAJako beraz berriz ere Parisi esegitea, Agirre lehendakaria gordetzen da Berlinen ere, aski berezia da, badu ibilbide aski begiratzekoa da. Eta Euskal Selekzioa, eta beraz EAJ behartua da berriz esegitera, bere egituren gehiengoa igortzen du Ameriketarat eta gero berriz ere Londresera doa. Eta Londresen saiatzen da bere burua inposatzen nazio bat bezala aliatuen alde dena eta aliatuen egituran sartu nahi dena. Eta beraz Polonia bezala edo Belgika bezala galdu dutena kajunt horien lurra eta segitzen dutena ala ere borroka, nahi du Euskadik, EAJak nahi du Euskadi maila hortarat igoarazi eta maila hortan izaitea. Ez du hainbeste lortzen, momentu batez onartzekotan ziren Euskaldunek horien ahmadatxo bat muntatzeko, baina hor ere ez dute onartzen eta oso zaila da, leku bat egitea momentu hortan, baina hor agertzen da, bako diapo zu normalki. Eta beraz eta beraz hor lortzen du azkenean bere eskaera zen aspalditik, baina lortzen du 1954ean sortzea Euskal unitate militar bat, Gernika bataioa deitzen dena, eta Gernika bataio hori osatzen dute bainan frantses armadarekin batera. Frantses armadaren azpi unitate bat da, frantses brigada baten azpi unitate bat. Eta Euskadiko bataio hori da, horien ustez, beraz, Euskadiko armadaren berpiste bat, egituratze bat
gerorako, zeren politikari horien helburua edo esperantza da Europa askatuko den momentuan nazismotik, ebe Franco ere boteretik kendua izanen dela. Zer izan zen, Xuxen, balentria zerbait intzuten horiek Gernika bataioak? Zer askatu zuten edo izan zen? Gernika bataioa aritu ziren Frantzian bazen alemandar armadak atxiki zituen beraz, itzasten naiz, alemandar armadak gibelerat egiten duen manerarat beraz, Alemaniara buruz, gelitzen dira erresistentzia poltsa batzuk, alemandar erresistentzia poltsa batzuk, eta bereziki kostaldeko base militarretan. Eta bazen hor Gironda ibaiaren puntan hor, bada lur muturra deitzen dena la Pointe du Gave, eta punta hortan bazen base militar bat, eta beraz De Gaulek igurri zuen Gernikako bataioa, beste bataio batzuekin, alemandarrak hortik ateratzea. Eta beraz, parte hartu dute gerla hortan, eta lortu dute irabazten hortik. Eta orduan hitz eman zuen De Gaulek... Euskadi, ez zuela antziko Euskaldunen sakrifizioa Frantziaren alde. Ez duen ahantzi bezala Algeriarena eta Marokiarena eta beste haintzena. Problemak bat zituen. Gaixo Charles. Hori da Kepa Ordoki... Eta, hori da, Kepa Ordoki zen... Argazkia... Erdian dena hor... Argiena. Hau. Zain erakusten duzu. Hau. Ezke... Erakusteko. Uniforme argienarekin dena hor beltzez direnen artean. Botekin dena. Hoixe bera. Botak. Botak, hala. Justu, hori lotuan, enon egin aipamen bat ere, Euskal Diasporare buruz. Euskal Etxeak aintzin bat ziren. Baina hor ere EAJak sartuko da ere atzeken diren Euskal Etxeetan, batez politizatuko ditu ere Euskal Etxeak. Eta Euskal Etxeen baitan talkak sortuko ditu. Euskal Etxeak folkloritik eta sortuak ziren Euskal Kulturaren sustatzeko komunitatearen biltzeko atzerian, eta hor gerra zibilarekin EAJak sartuko da barnean eta politizatuko ditu batean. Bestalde ez ditugu aipatu Euskal Etxeak, ikuspundu internazionaletik aipatzen baita abertzaletasuna eta baliteke anitz egiteko. Bai, dira migrazio, 19. mendeko migrazioaren ondorioak dira. Eta beren bada ere bandereri buruz egin ginoen zerean, aipatu zinuen bideo bat, eta ETB-en uste dut erakusten zuten bideo batean nola preseski Euskal Etxeetan entzituzten lehen bandera entseguak, gehienetan egualdeko lau provintziak batzen zituztenak, behin baziren ere batzu zazpi provintziari buruz. Ez da aipatzen abertzaletasuna zenik, baina baziren olako diasporako entsegu batzu edo. Ez behin, anekdota bat, bai horritzen bainiz. Elea Martxi Uruguayen txortua zen, eta egurasoak emangoak ziren. Eta horretzapen bat badu, arropak eta jausten zituztera tipitan, eta igortzen zituztera josuki gerra zibil garaian edo hortarte hortan unat Uruguayetik eta xare batetik, Euskaldunen xare batetik. Zera, anekdota bateneko. Eta beraz, bukatzeko Bigarren Gerra Mundiala hortan, bada parte hartze hori, baina bada sustuz desilusio handi bat ez. Azken finean, bada esperantza errepublika berriz zarriko dela Espainiol estatuan, eta Euskadik bere independentzia edo bere lehengo estatusa berriz ukaiten alko duela. Baina, Franco politikari aski fina zela dirudi, atal batzuetan bederen. Eta Bigarren Gerra Mundialan lortu zuen pixka bat
bi aldeetan punduak irabaztea. Beraz, etzen arguntzartu gerlan Hitlerrekin, zen eta Espainia ahulad zen gerlaren gatik, hori eban ziona hitzaki gisa, bainan sustengatzen zuen ideien aldetik, eta berrumentuan inglesekin ere harreman askionak atxikitzen zituen, adibidez, errestuz edo onartuz ingles eta aliatuen pilotuen iesa Espainiatik, erortzen zirelarik Frantses estatuan edo Belgikan edo kometsarearen bidez, adibidez. Beraz, lortu zuen olako jokatzen pixka bat bien artean, eta Frantzia askatzen delarik eta Alemaniara antzinatzen direlarik aliatuak, eta gerla bukatzekotan delarik, Churchillek bereziki Churchillek du ez onartzen joitea Espainiaren askatzera. Atakatzera, bai. Ze alde batetik beraz bazuen hori aheman edo batzu baziren Frankorekin, eta horrez gain Churchillek beraz ikusten zuen gerora, eta gerla hotzaren aurre ikuspena bazuen, eta beraz, berak zuen zalantza zen, errepublika bat berriz sartzen balin bada Espainian, ikusiz nola zen indar jokoa gerla zibila denboran, beldur zuen errepublika hori, errepublika gorri bat izango zela, eta beraz, sovietaren alde egingo zuela. Beraz, demokrazia eta askatasuna eta horako ideo ederrak pixka bat bazterera utzi. Fasistak etxaiak dira, etxaiak dira oinu gehiago, komunistak, oinu gehiago, beren hein berean dira... Egoeren arabera. Arriskuen arabera. Eta beraz, ari baitzen hor Sovietar batasuna ere gerla irabazten, Europa askatzen du gehien bat Sovietar batasunak. Naiz eta hemen Estatu frantsesan aipatzen den hainitz Amerika jera, biak badira, benen Sovietar batasunak hainitz jende galtzen du gerlan, eta... Hori dute hil kopuru handiena, hori dute 9 milioi soldatu galtzen ditu Sovietar batasunak, bada, aski handi bat. Eta da indar militar bat ere garatzen dena, eta Churchillek hori du ere ikusten gerora begira nahiago ditu espainolak ukan, antikomunistak, ezen ez da... Hori da. Eta beraz, desilusio bat da, Aiotarentzat eta Euskadiko gobernuarentzat, eta beraz, Espainian gerla bukaerarekin ez da deus aldatzen. Franco egiten da boterean, Errepublika Zaleek egiten dute saiakera bat, erasotzeko frankistak, desastre bat da. Aiota ere saiatzen da pixka bat bere egituren mugiarazten, baina berdin desastre bat da, gehienak atxilotuak dira, kartzelaratuak dira. Eta horren ondorioz, Aiota hortik, Bigarren Gerla Mundialatik sartuko da letargia batetan. Eta hori, nire ustez aipatzen alko duguna ondoko saioan. Bai, eta justu Frankoren egimena esartzen da NBN, eta hor badu nazioarteko zilegitasuna eta... Bai. Nazioarte mailan ulartzen da... NBN sortzen dena hor gerlata gero. Bai. Eta hamar urte berantago, berreita bostean sartzen dira Espainian sartzen da NBN, eta... Bai. Eta esperantza guziak emetikotz... Lurperatuak dira, bai. Finituko dugu desilusioarekin. Ea ondoko aldean esperantza berriz pizten den. Ondoko episodoan. Ikusiko dugu. Nondik etorriko den. Nondik heldu den esperantza. Hala, eta pizkundea. Mil esker, Txomin? Mil esker zuekin. Eta ondoko alde hartio, ikusiko dugu noiz izanen den, ikusiko noiz edatzen dugun, txasko gira fite edatzen. Albezala iko gira. Eta gero, normalki edatuko dugu YouTubeen, beraz, balima dituzie komentarioak utziko ditugu idekirik, pentsatzen dut, ez dugu finkatia, baina helburua hori da ere.
komentarioak egitea, oaxak egitea, gu ere ikasten ari gira, bai teknikoki, bai txominek jaiten dituen gauzeri buruz, ez gira gu aditu handiak, hori gira ikasteko, eta beraz hor ere bali maituzia oaxak, eta komentarioetan bota, eta komentarioak komentatuko ditugu menturaz ondoko aldietan. Hala, besterik ez? Esker zuei. Asko beltz, badok zera iterzeko. Ez ustanik ara, ez da fitxik. Untsa, kuku. Gabe. Zer untsa. Bestali arte. ¡De mierda! ¡Que aquí hay un... ¡Hola Euskadi, askatuta! ¡Etxean txakuda! ¡Indeta! Joder, txori bat. C'est moi qui décide s'il faut se lever ou pas. Costa a la costa. Libre. Alai. Zoriontsu. Yupi, Gora Euskadi. Independentzia.